Gaur Jaizubia Zaliketa eskolara hurbildu gara, urtengo denboraldiaz solasteko tartean, izan dituzten topaketa eta txapelketen inguruan ere solasteko. Anagan kopa izan dute orain dela gutxi hemen, hirugarren fasea hemen jokatu baita, eta aintzinera begira ere bertze ekitaldi batzuk dituzte buruan. Tartean San Martzial besteen inguruan edo horren harira antolatzen duten saria, edo eskolartekoendako antolatzen duten udako kampusa. Eta horren inguruan solasteko, Itziar Urtiz berea, klubeko presidentea dugu gurekin. Kaixo, Itziar, zer moduz? Kaixo, egunon, oso ondo. Bueno, aipatu dugu, denboraldia edo ikasturtea bukatzear dagoela, eta tartean hainbat gauza antolatu dituzela aurten ere, hasiko gara solasen klubaren osasunaren inguruan, ez? Uste dut azkenaldian, batez ere eskola kirolean edo, maila txikietan, ez? Aritzen diren Zaldizko eta Amazona gehiago dituzuela, ez? Bai, iraian 100 bat aldera hasi ziren eta orain 150 gutxi gora bera dauzkagu. Eskola batetik bestera joaten da hotsa pasatzen eta geroz eta gehiago dauzkagu. Eta horren inguruan ere txapelketak antolatzen ditugu, egin ditugu 2 trimestretako txapelketak eta orain hurrengo larunbat arratsaldean 3. trimestreko txapelketa egingo dugu eta Gipuzkoako txapelduna ere hortik aterako da. Salto eta doma egiten dugu, 2 modalitateak. Barkatu. Eta kanpotikan ere etortzen dira Lazkaomendi eta Iburreko Ipikakoak direla Gipuzkoan eskola kirola egiten dutenak ere bai. Ederki, topaketa horiek, eta pozgarria da noski gero eta handiagoa izatea zuen eskola, ez baita normalean praktikatzen den kirola, ez? Edo kirol gutxitu bat da, eta pozgarria da, gero eta jende gehiago animatzea zuenera, ez? Bai, egia esan jende asko ez zigun ezagutzen, eta pandemia eta gero ezagutu ziguten, zeren jendea hasi zen aire librean aktibitatea bilatzen eta aurkitu ziguten jende askok, eta ordutik gora goaz. Lana egiten ari gara baita ere publizitatean eta geroz eta jende gehiago hori iristeko nahian, eta pozik gaude. Aipatu dituzu topaketa horiek, eskola kirolean edo egiten dituzuen horren barrenean, ez? Egite dituzuen topaketa horiek arrakastatsuak izanen dira, eta pesatzen dut, elkar ezagutzeko eta, bertze herrietako eskola kirolak ere ezagutzeko, afizio bera konpartitzeko ere garrantzitsuak izanen direla, ez? Bai, gainera aurrak ilusio askorekin etortzen dira, zeren azkenean astean behin montatzen dute eta hor ikasten duten guztia demostratu dezakete txapelketan eta asko gustatzen zaie, eta hori da, ezagutzen dute beste herrietako jendeak eta dena interesgarria eta aberastasuna da. Hori da, aipatu dugu bertzalde ere, azken aldian Anagan kopa izan duzuela hemen, 4 fasetan, uste dut 4 jardunaldetan jokatzen den kopa dela, 3. hemen jokatu da Irunen. Pensatzen dut, edo aditugunez, balorazio positiboa egin duze horren inguruan ere, ez? Bai, asteburuan egin dugu hemen larunbat eta igandean Anagan kopako 3. sedea izan gara, etorri dira 170 jinete eta amazona, gutxi gora bera, eta oso ikusgarria izan da, zeren etorri da adibidez Kevin González Zarate Espainiako rankinean lehenengoa dagoena, Peio Elordui, Xabier Zabaleta Irungoa dala baita, eta beraiek orain Espainiako rankinean oso ondo dabiltzanak, eta gero ere baita promesa gazteak ere badaude, Nora García Durtasun, Miren Melgosa, eta horiek ere hemen izan dira. Eta egia esan, ez dakienak ere edo ezagutzen ez duenak ikustekoa da, ikusgarria da nola saltatzen duten, ze alturak eta ze gauzak egiten dituzten. Aipatu dugu, maila bat baino gehiagoko kopa dela, ez? Ez soilik nagusiak, baizik eta maila edo adin desberdinetako Zaldizko eta Amazonak ere parte hartze dutela hemen, ez? Bai, ezke Ipikan kategoriak joaten dire segun altura. Orduan, alda egon neska bat 14 urtekoa, 50 urteko batekin konpetitzen.
jartzen du, altura jartzen du, azten gara 0,50-etik, eta hemen egin duguna azkeneko esan da 1,30 arte. Eta orduan hori da azkenean bakoitza ze esaldi duen, ze habilidade dauzkan, zenbat entrenatzen duen, eta hor joaten dira egiten kategoriak. Ados. Eta, bueno, pesatze dut horrelako ekitaldi bat, eta aipatu dituzun izen horiek hemen edukita, lehen aipatzen genuen, eskolartekoentzat ere garrantzitsua dela, referente gisa edukitzeko, ez? Edo bertan entrenatzen duten leku berean, maila handiko Zaldizko Amazona horiek ikusteko lehian, ez? Beraientzat garrantzitsua izan da. Eta, bueno, gure eskolakoak ere, eskola kirolakoak ez, baina gure eskolakoak ere parte hartu dute, gainera gu parte hartzen ari gara kopa honetan, egon ginen Erasen, Kantabrian, Zizurren, Nafarroan, orain izan da hemen, eta 25-26an, maiatzeko 25-26an, goaz Mungiara, han izango dela finala. Bai, eta beraientzat, hori, egunero entrenatzen dute, edo, bueno, aldutenean, zeren azkenean, hemen daudenak ez daukate profesionala izateko helbururik, baina, bueno, profesional izan nahi dutenekin eta direnekin konpetitzen dute, orduan, bai. Bai, motivazio bat da berentzat, oso handia, bai. Eta elkarrekin ezagutzen dira, Bizkaiako jendearekin, Nafarroakoa, Arabakoa, Kantabriakoa, eta orduan, bai, txikitatik hasita egiten dituzte binkulo politak. Berki aipatu duzu, Mungian izanen direla final horiek, eta, bueno, bertan ere izanen direla, ez? Jaizu Zaldiketa Eskolako Zaldizko eta Amazonak. Ze aurre ikusten duzu, edo nola baloratzen duzu, beraiek lortutako emaitzak edo egindako lana? Bueno, badaukagu jendea aurrean dagoena, 0,75, 0,80, badaude podium opzioa dauzkatenak, metroan baita, badago gure jendea ere ondo dabilena. Ederki disfrutatzeko aukera izanen duzue bertan. Hori da, bai, Mungiakoa, izango da emozionantea, bai. Ederki. Bertzale, aipatu dugu, intzinera begira ere, San Martzialgo, besteen inguruan antolatzen duzuela, sari bat, hemen bertan, eta hori ere, antolaketa fasean edo egonen dela, ez? Prestaketa lanetan ariko zarete. Bai, ekainak 15-16an ospatuko dugu, oraindik ez dakigu zenbat jende etorriko da, baina frogak izango dire antzekoak, 0,50-etikan, 1,30-era, eta hori antolatzen ari gara oraindik abantzea atera behar dugu, eta aber. Hori da, horrek ere ekarriko du lana, ez? Pesatze dut gustuz egindako lana izanen dela, baina prestaketa lan horiek eta dena txukun edukitzeko, ez? Asteburu hortarako izanen da lana. Bai, badago lana, hori dena txukun edukitzen, eta gero hori kontaktua jartzen beste hipikekin, gero ere beraiek batzuk etortzen dire hoteletara eta kotxez, baina beste batzuk kamioiekin, zeren ekartzen dituzte zaldiak eta hor daukate beraien etxea, ja. Ordan ere jarri behar ditugu argiarentza generadoreak eta parkina, eta antolakuntza lana nahiko dago, bai. Esatze dut gero horrek mereziko duela, ez? Bueltan izanen duzuela. Bai, hori da, bai. Ekonomikoki, ematen digu gure rentabilitatea, eta gero hori da azkenean kanpoan ere ezagutzen gaituzte, eta lehen esaten zuen bezala motivazioa ere hemengo aurrentzat, eta bai, badauzka bere parte positiboa. Lana da, baina gustora egiten dugu. Eta aipatu duzun, azkenean bertan entrenatzen dutenek ere aukera edukitzeko, horrelako lehiaketetan parte hartzeko, eta nahiz eta ez izan profesionalizateko helbururik, hor lehian ibiltzeko, elkar ezagutzeko, eta entrenamendu horiek, edo hemen pasatzen dituzten ordu horiek, ez, bueltan sari moduan, edo bertze esperientzia batzuk edukitzeko ere garrantzitsua izanen da. Bai, ez hemen egoteko beti hemen barruan eta beste inorrekin, orduan hori, gu onera etortzen badira, azkenean guk ere joan behar dugu, eta gustora ere joaten gara, eta bai, gratifikantea da. Hori da.
Eta, bueno, bertzalde, udara begira ere, hor, kampus bat moduan edo antolatzen dituzue, bueno, saio batzuk antolatzen dituzue ez, udako kampus edo, bueno, udako Bai, bezala, ez? goizetan, 9:00-etatik ordu batetara Bai. egiten ditugu klaseak eta solasak Bai. aurrentzat, eta gero arratsaldetan egunero ordu bateko klasea dago 4:45 5:45 5:45 iniziazion, eta 5:30 6:30 ja pixkat aurreratuagoa doaztenentzat. Noiztik nora da kampus hau? Ekainaren 23-tik abuztu bukaerara. Eta aipatu duzun bezala, adin guztietako ekitaldiak antolatzen dituzue bertan, ez? Bai, eta dire astekoak, aldituzu hartuzu nahi dituzun asteak, baina bat nahi badezu ere bai. Ados, bakoitzak moldatzen aldu ez, bere beharrak, hori da. Ederki. Aipatu duzu, entrenamenduak ere egiten direla, baina solasaldiak eta horrelakoak ere, ez? Kirola praktikatzeaz aparte ere, zaliketarekin eta zerikusia duten gauzekin. Bai, hemen ere egiten ditugu galope saminak deitzen direnak, zeren nahi badezu konpetitzera joan eta horrela, segun saltura nahi dituzun egin, izan behar dituzu konozimentu batzuk, ez? Orduan, daude printzipio 7 nivel, eta esamin horiek antolatzen ditugu udaran, gabonetan eta aste santuan. Gero ere bai, hilabetean behin gutxi gora bera, egiten ditugu entrenamentuak pistan, jartzen dugu baita rekorrido bat, eta etortzen dira gertuen daudenak, hemen guk etxekoak, etortzen dira Beltzenia Urruñako hipikakoak, Mirakampos Lasartekoak, Urnietakoa Basitegi, eta orduan egiten dugu entrenamentua bezala hori gero konkurso handietara joateko. Ederki. Kampus horietan parte hartzeko, aipatuko dugu edo utziko dugu hemen, nola apuntatu daiteke norbait? Rede sozialetan jarri dugu link bat, eta bestela idazkaritzara deituta edo hemendik pasata. Ederki. Eta aukeratzen dute, nahi duten moduan. Hori da. Eta, bukatzeko elkarrizketa honekin, aipatuko dugu, parean elkartarekin batera eta kera elkartarekin batera, emakumeak ZAS programan ere parte hartu duzuela, azken urtean, eta emakume migranteekin eta aritu zaretela hemen, hipika ezagutzen eta praktikatzen, eta aurrera begira ere zerbait pentsatua duzuela. Egin genuen jolasaldi bat, hipikako bataioa deitzen dena, hori animaliak ezagutu, nola zaintzen diren ikusi, eta nahi zuenak ere bai pixka bat ibili, eta oso gustora joan ziren guztiak, eta berriro egitokotan gaute beraiekin bai. Ederki, ikusi dugu, denboraldi beteagi izan duzuela, jende gehiago animatu dela zuenera, eta zenbait ekitaldi desberdin, kopa eta lehiaketa eta topaketa ere egin dituzuela, pozten gara, horren berri edukitzeaz, eta mila esker hori dena kontatzeagatik itzia. Zuei interesagatik, mila esker.